ni ez deton hartu, ni tribunal de tasación aurkeztu etorren alegazioak, eta ni ez dakat ez da alokatzeko pixu bat, ez da dirua, ez da almazen bat alokatzeko garaje bat nire altzarik gainea, zera, nahiko dazkat zartzeko eta alokatzeko, osea, kedana nire, pues eso, diru neukan egordeta, o laguntza familiei, o alakoak, izan ditut egiteko gauzak bestela, salduta zaude. Trena ez da pasako etxe honen gainetikan. Hasieran kontrafuerte batzuk jarri behar zituzten ondoan, zeren bai gertu dihoazte eta trenbidea egiteko egin behar dute kriston zuloak. Gure ondoan dago kolektore bat, orduan, suposatzen da kolektorei bota behar dutela, bildurra diote, etxea eroiko dela obrarekin, zeren kriston taladura jartzen dituzten lurratik azpitikan eta darradara kriston egiteko etxea. Ba, pues de prestau, esaten den bezala, anai batekin, gela bat utzi nau, altzariak hiru lau leku dezberdinetan dazkat, porque neuzkan gauz pila sukalde berria, bost urteko sukaldea, bihar datozte leioa kentzea, porque leio bakoitza balio 1.500 €, osea, ez dituten men utziko eskabadora botatzeko, dena gordeta, banatuta, eta nire bizitza bi maletan.